Amar metro maldan behera erori da gizonak gidatzen zuen furgoneta, errezilgo gainetik hurbil, nora ezik gabeko jausi luze hori bidean aurkitu dituen zuhaitzek geldiarazi dute. Ez da jakin ze ordutan gertatu den ezbeharra, baina familiak goizeko lehen orduan deitu du larrialdi zerbitzuetara desagerpenaren abisu emateko. Hildakoa Albizturgo 52 urteko gizona da. Lainoa eta izotza izan dira goizaldean Euskal Herriko leku askotan, eta hainbat istripu eragin ditu horrek. Etxegaraten esaterako, ikusten ari garen kamioia irauli eginda goizeko 7 inguruan Gasteizerako bidean, gidaria Zumarragako ospitalera eraman dute. Errepide horretan bertan, baina zertxobait lehenago, kamioi batek eta furgoneta batek elkarrio dute. Furgonetako gidaria ere ospitalera eraman behar izan dute.